Gomez Garai, egia, nor egongo daba nor bestela. Jon Gomez Garai, San Faustoak, zu beti festa giroan zabiltza, arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon, bai horixe, Bizkaiko behintzat herria handietako azkenetako jaiak dira San Faustoak, Durangon eta Basaurin ari dira aste honetan bertan ospatzen, eta gu Basauri etorri gara oso txapelketa berezi bat ikustera. Begira zertan dabilen, hortxe dabil abarketa modu berezi baten jartzen, ui, ez da irten, abarka jaurtiketan gaudelako lagunok, herriko taldeek antolatzen dute, Basaurin, eta bertan dugu, etorri segundutxoa, Xabi, ez da egiten. Bueno, hemen dugu aurkezle lanetan, eta antolatzailetariko da, Zigorrak taldeko Jokin, arratsaldeon. Arrastio mai. Bueno, zer gertatu da oraintxe hortan, zuzenean? Bueno, ontxarito gatu jako botati, eta abarka atzean hori, atxean geratu jako. Eske hor ikusten ari zarete, herriko taldeek antolatuta, tartean Zigorrak taldeak, zenbat urtez abarka jaurtik eta Basauriko festetan antolatzen, Jokin? Ba, zinezan oindala 16 urten ikusteot, eta azkenen Basaurin oso itura da abarkak eroate, así que hori. Hemen gainera denak propio jantzen zarete, jai guztietan, San Fausto guztietan, plazerra da benetan Basaurira bertara etortzea, eta herriko taldeek antolatzen duzu gainera gehiena, egitarauaren parterik handiena. Zenbat herriko talde zaudeten badakizu? 16 kuadrilla gara, eta bakoitzak bere lonja, bere zurraga bote, eta bere egitarau egite dauz, así que guk aurten oindala 14 urte zinezan, eta hemen jarraiten dugu. Eta Zigorrak taldea, zuen taldea, historikoenetariko bat da, behintzat, nik aspalditik ezagutzen dut. Hori da, 1978an sortu zen, kuadrilla txiki bat txokora jaten zirenak, da azkenean Basaurin jaiak beroteko eta 1978an sortu ginezan. Noin 607 sozio gara. Nio! Eta hemen jarritu dugu. Eta edozein herriko, Basauriko edozein herriko taldera, edo norke eman dezake bertan izena? Bai, problema da. Eta zuek antolatzen duzu, besteak beste, abarka jaurtik eta orain une honetan Basaurin ikusten are, ara, begira hor publikora joan da abarketa hori, badatxue. Beira, eta batek airean hartu du. Bueno, ederra humorea dagoena hemen, Jokin, humorea badago hemen noski, urrunen jaurtitzen duena, oinetik aterata, urrunen jaurtitzen duenak abarketak horrek irabazten du, kuadrilla horrek irabazten du, txiki zein helduetan, baina bertan gertatzen denak puntuagarria da, ezta, kuadrillen txapelketarako. Hori da, gero interkuadrilla txapelketa dau, eta badau zenbat egitarau hau da bat, gero horrek puntatzen dauela, eta jaien bukaeran ematen dugu sarie. Bueno, goazen ikustera, ia hemen ze kuadrillakoa dau, badakizu? Saja. Saja kuadrillako kidea da, ikusten dugu, epa! Bueno, ez dago txarto, hor estrategia bat ere beharko delako, Jokin, abarka jaurtik eta honetan. Ondo bota eta urrun. Eta urrun. Hala ere, hor askotan gertatuko da, zesta puntan gertatzen den moduan, ez da? Zesta puntarekin askotan gertatzen da, aurrera bota eta pilota beste kaldera eskerretara joaten dela, hemen ere, hankak gehiegi altxatu eskero, ia, orain honek zer egin behar duen, txak, bueno, ez dago txarto, ez dago bat ere gaizki, baina hanka asko altxatu eskero, igual abarketa, ikusi dugu gaur kasuren baten gainera, gora doala edo atzek aldera. Bai, azkenean zuzen bota da, eta egote maza zelaitik kanpora. Hemen ere lagunok, ikusten duzuen moduan, entxegua eta entrenamendua behar da, abarketa jaurtiketan gaude, Zigorrak taldeak Basaurin untro, baten gainera, iban da, bueno, tira, lagunok, ikusten duzu, humorea eta festa, gaur aste artea badare, ez dela falta Basaurin. Eta lagunok, zuek egoki ikusten bauzue, zaitezte urrun joan, bigarren konexio bat eskatu behar dizuegulako, Basauriko jaietan jarraituko dugu, beste gauza berezi bat kontatu behar dizuegulako. Hauxe moduen, abarketa jaurtiketa. Horregon zain, ara, eta kanpora badoa Jokin, kalea da? Horrek ez du balio. Horrek ez du balio. Ados. Bueno, esan dagoa, ez joan urruti lagunok, gero bigarren konexio bat eskatu behar dizuegulako, oso ekintza solidario eta berezi batean. Bertan, Basauriko jaietan. Gero arte, eskerrik asko egin. Lasai, gu urruti ez gara joango, gu hemen txogongo gara, lasai, Jon Gomez Garai. Hemen txekatatuta eskerrik asko eta esaerakala esaten du, abarka asko eta apreta gutxi. Hoxe, oso ongi, Xabi.